Kaixo, ongi etorri beste behin Eureka Zientzia Museora. Gaur, dagoeneko ikusten duzuen bezala, elektrizitatearen inguruan arituko gera hizketan. Baina aurrera jarraitu baino lehen, gauza garrantzitsu bat esan behar dugu badakizue elektrizitatea ez dela etxean jolasean aritzeko, bai? Hemen, Eureka Zientzia Museoan behar diren neurriak dauzkagu eta aritu gaiteke jolasean horrekin baino etxean, beti elektrizitatetik urrun. Bon, hori esan dugula orain bai, hasi gaitezke pixka bat hau zer den azaltzen. Azken finean hemen barruan ikusten duzuen hau, elektrizitatea da bai, baino tximistak direla esan dezakegu, ezta? Barrutik, kanporantz dijoazen tximistak. Eta tximista hauek, elektrizitatea bezala gure gorputzetik zehar pasa daitezke. Zein da froga begira? Eskua, jartzen baldin badut bolan, hor barruan dauden argi izpi hoiek edo tximista hoiek nire eskure iristen dira, eta nire eskutik poliki-poliki lurrerantz joaten dira. Baina, klaro, nola sinistuko dugu benetan elektrizitatea nere gorputzean dagoela? Ba, hurrengo esperimentu egin. Hementxe daukagu bombilla fluoreszente bat. Da, ikastolan, sapaian izaten ditugunen modukoa. Bombilla guztiek bezala elektrizitatearekin funtzionatzen du. Eta ikusiko dugu kasu honetan nola lortuko dugun bombillak funtzionatzen. Horretarako, argiak itzaliko ditugu. Lehen esan dugun bezala, elektrizitatea gure gorputzetik pasa daiteke. Beraz, bolatik bombillara iristeko, gure gorputza besterik ez du behar. Ikusten duzue, elektrizitatea bolaren erdialdetik dijoala nere eskura eta nere eskutik gorputz osoa zeharkatuta bombillaraino iristen dela, bombilla piztuta. Eskua kentzen baldin badugu, bombilla itzaldu egiten da. Eskua berriz jarrita, piztu. Ba, badakizue, elektrizitatearekin jolasteko gogori baduzue, etxean ez baina, hementxe Eureka Zientzia Museoan egin dezakezue. Urren arte. Arantzak etorretan dituzte.